Bolbora taldearen azken diskoak, bizizioa, izenak berak adierazten duen moduan, bizitzaren muina eta musika uztartzen ditu. Munduari bira abestiak argi uzten du euren asmoa, mundu osoa zeharkatzea doinu bidez. Rock, ska, reggae, kumbia eta bossa nova dira lan honetan entzun daitezkeen erritmoak, baina beti Lizarraldeko taldearen ukitu bereziarekin. Bolbora ez da estilo bakar batekin konformatzen, eta hori da bere indargunea, mugarik gabeko musika beti nortasun propioarekin. Beste benere, herrian defentzen tinko lanean gaude aure, borroka emanz mendeta, hemen egongo gara irabazi arte. Mundari bira gaude, mundari bira, mundari bira, mundari bira, mundari bira, emanez, mundari bira, mundari bira, mundari bira, mundari bira, gaude, mundari bira, mundari bira, mundari bira, mundari bira, emanez, mundari bira, mundari bira. Historiak baditu mira katorbide, herrien erresistentziak adina urte, legartu dugu adibide, bortxatu zaizat eskubide. Komunikadik esango dutena, ni nahi zuen zapaltzailea, beste hau berriz historiak idatzi duena. Despokalizatu zatazkaren gakoak, gezurrak ibertez bardenean, arma kondenatu izan maskuetan. Gobernu dago boterea, baina korporezo daude horren atzean justi. Dikatuz estatuko zeak aurrean etituen ingrillo trasea. No quiero tus armas, tampoco tus limosnas, estoy harta de ver cómo usurpa las riquezas con total impunidad, pero aún así no me resigno, verás que frente a ti tienes un pueblo digno. Beste benere, herrian defentzen tinko lanean gaude aure, borroka emanz mendeta, hemen egongo gara irabazi arte. Mundari bira gaude, mundari bira, mundari bira, mundari bira, mundari bira, emanez, mundari bira, mundari bira, mundari bira, mundari bira, gaude, mundari bira, mundari bira, mundari bira, mundari bira, emanez, mundari bira, mundari bira. Urte batzuk pasa dira taldea sortu zenetik, baina taldea ezagutzen ez duenarentzat, Bolbora noiz sortu zen eta zein helbururekin? Bolbora sortu zen 2009ko amaieran, azaroa abendu aldera, eta helburua izan zen ongi pasatzea. Adin horrekin, etortzen ginen beste talde batzutatik, Kalamu, Hacer Hostias, Las Moscas Trompeteras, orduan, nahi genuen jarraitu, azkenan talde horiek amaiera izan zuten, eta beste talde batekin hasi. Eran bezala, taldeak badu ibilbide bat. Ez dakit nola baloratzen duzuen taldea hasi zenetik gaur egun arte egintako ibilbide hori? Balorazio bat eskatzen baldin badizuet, zein izango litzake? Balorazioa, positiboa, ez? Zer esango dugu? Balorazioa, ez dakit, egon dira momentu onak, ezain onak, denetarik, ez? Baina, jo que se, musikalki saiatu gara egiten gustatzen zitzaigun musika, ez? Momentu oro, ekartzen kanpoko ideiak, eta, ez dakit, gustoko musika egiten orduan, niretzako pertsonalki balorazioa da, ongi pasatu dudala. Ez dakit, nahi duzu ezuek zerbait esan, honen inguruan? Ez dakit, balorazio ona izan da, ez? Amamos urte hauek, denetarik, urko esan duen bezala,
momentu onak, momentu ezain onak, ez esatea txarrak, eta bueno, kontzertu onak izan dugu, valorazio, bai, positiba, ze hostia, bai, zau bestea, ez da. Erranduzu, bertze soinu bat egiteko edo, nola sortu zen hori? Ez dakit, bertze talde batzuk zetozten, ez dakit gehienak edo batzuk, behintzat, ez dakit nola sortu zen zerbait berria edo bertze soinu bat sortzeko idei hori? Bueno, hasiera batean ez zen ezer berria izateko pentsatua, osea, etortzen ginen entzutetik eskalariak, entzutetik pues esne beltza ere, hasi zela ere pizka bat hor, eta karo guretzako ja bilakatu zen ere oso referentea, ez dakit, pues, bueno, ska reggae munduarekin, rock and rollarekin ere, pizka bat nahaztuta, pizka bat ustartuz hori, gero bai egia esan, gero munduari bira dizkan, atera genuen 2016an, hor bai, bueno, kointziditu zuen, pues, ni pasa nuela epoka bat kontserbatorioan, Mikel Viñales adibidez, ez zela Bolboraren taldekide, etorri zen Latinoamerikatik eta ekarri zituen ideia pila bat, sortu genuen kanta bat elkarrekin, orduan kanta, Umaguaka kanta horren ondoren, pues, ja ikusi genuen nola igual bera sartzeko taldean izan zitekela momentu ona, ez? Eta pizka bat, bueno, uztartze hori izan da naturala, nik uste, eta saiatu gara bai beti gure filtrotik pasatzen, osea, ezin dugu, ez gara gai egiteko kumbia bat, estilo kumbia, edo ez dakit, pues, tumbau son bat egitea ezin dugu. Orduan, pues, beti jarri behar dugu gure kutsua eta hori. Bueno, gero iristen zaizkigu kritika onak, ezain onak, txarrak, nada, jo que se, sin más, pues, pasatzen dugu gure filtrotik, ez? Eta gara. Hori, igual hori ere berezitasunetako bat da, ez? Zerbait egite horretan ere zuen estiloa sartzea, akaso, ez? Bai, bueno, ni denbora gutxi daramat, baina hori ikusi dut azkenean identitatea dago talde hauetan. Eta bakoitza agian bere mundutik etorri da, edo bere musika motatik, eta saiatzen gara dena nahastea. Adibidez, niri gustatzen zait, afro music edo, eta saiatu gara hori sartzea, gino bat egitea gutxienez, no? Bi kanta bat, baina bai, nahasketa polit da. Gero, Bolboran dagoen pertsona bakoitzak ematen dio bere kutsua, ez? Bere, pues ez dakit, bere jakin mina, bere ilusioa, bere kutsua, azken finean, eta hori, pues, nabaritzen da. Nabaritzen da, kanta batzuek doaz alde batera, beste batzuk bestera, edo, bueno, gara jende oso bariatua, oso ezberdina ere, eta, bueno, familia bat. Aurrekoan balorazioa zizketan ibili gara, honetan sentimendu bat edo emozio bat eskatuko dizuet errateko atzera begiratzen baldin baduzue, orain dela 15-16 urte hoiek talde hasi zeneko, ez dakit, ze sentimendu edo emozio ateratzen zaizkizue barrenetik edo? Hasi ginenean? Bai. Pues ilusioa. Ni ez dakit, igual orain lehen bizi etorri zaidana da ilusioa, ez? Ze beti nahi izan dugu talde bat izatea, eta pues, taldearekin hasi, jo que se, hortik jo, jendeak ezagutzea, pues bueno, ilusio hori, niretzako. Egoi, igual? Zuretzat? Zakit zesan. Ilusia hori bai, baina gehiago, orain dauka dana da nostalgia, ez dakit nola esaten da nostalgia hori, ez? Horatzen dut, nola ginen gu, hile luzea, bakarrak, ez dakit olako nahi genuen egin kontzertu asko,
Ez dakit zein den sentimendu hoi. Nostalgia baino. Denetarik, hola, mucho maitasun asko, ez? Zagin jo. Nostalgia honarren dugu, taldeak jarraitzen du, osea ez da atzera... Bai, noski. Baina lehenengo egunak, ez, nola zienta, eta nola ziginen ensaio horiek egiten, lehenengo kontzertua, hemen Arellanon. Ez gen, a tope horrekin, eta disfrutatzea zan lehenengo, bueno. Igual ere adina ez da gaur egunekoa, eta igual akaso ere ez bakoitzaren bizi pertsonalean ere bertze modu batean zen, eta igual ere kontzertu gehiago emateko aukerak ematen zizuen horrek, edo gaur egun ere horrela jarraitzen duzue, edo horrek ere urteekin aldatzen joan da, eta akaso igual taldeak jarraitzen du, baina ez dakit modu berean jarraitzen duen, orain dela 15 urte edo gaur egun, ez dakit horrek ere igual akaso nostalgia puntu hori hortik datorren. Nigatik, ja daramat 15 urteren nire jatetxean, orduan 15 urte ere bolborarekin orduan daukagola, ez, razio arraro bat, baina ezin dugula danak asteburu guztietan jotzea. Baina beti izan da hoi, ez, jutea. Oain ja adin honekin ezin dut, igual, ezin dugu ez dakit hauek, baina ordu bitan ezin dugu jo. Batzutan igual bai, baina jo izan dugu. Baina, ez da... De hecho, ordu biak da ordu ona, zezu ateratzen zara. Nentzako, bai, baina guretzako bea izan dugu zen 8:00, ez? Atxaldeko 8:00, hor jute. Sortu formatu berri bat, ez? Bai, A ber, esango dut, azkeneko diskarekin sortu dugu beste formatu bat, reinventatu gara pixkat, ze ikusi genuen, justo hori esan duzuna, ez, ezin genuela jo, pues, dauzkagun lanengatik, zailtasunak, gero pues, frustrazioaz, taldean badago jendea jo nahi zuela asko, beste batzuk igual ezin dugu hainbeste, orduan, pentsatu genuen, pues, polita izanen zela, nola azkeneko diska da nahiko akustikoa, dira besti, pues, lasaiagoak, esan dezakegu, ez dakit, ez dago hainbeste distortxorik, eta pues, pentsatu genuen pues, ideia ona izango zela akustikoekin hastea. Eta formatu horrekin hasi ginen 2023an, ez? 2023ko udaran, gaizki 2023ko udaran, baiz, Judit 2022tik dago eta izan zen justo hurrengo udara. Pues hori, eta horrek, formatu horrek bai ematen digu pues, jotzeko aukera astean zehar, adibidez, arratsaldetan, beste giro batzuetan, pues, taberna batean, edo parke batean, edo piztina batzuetan, edo publiko desberdinarekin, camping batean, publiko desberdina, adin guztietako publikoa ez daki jo dugu, dira kontzertu politak ere, nik uste eta, posik ere formatu horrekin. Jantzita du la rosa morea, ze polita den, emakumea. Jantzita du la rosa morea, ze polita den, emakumea. Jantzita du la rosa morea, ze polita den, emakumea. Jantzita du la rosa morea, ze polita den. Aspaldidanik, etzitu dala ikusin eskatxa. Bekietan dara mazutiz dira latza. Ikasi duzu biziaz dala erraza. Besarkada eta burua altxa. La rosa morea, ze polita den, emakumea. Jantzita du la rosa morea, ze polita den, emakumea. Zorretasuna, goxotasuna, biozabaltasuna, zamortasuna. Emakume handi txiki txuri bat, denek dute grinak iteko amets. Urmosoan esna, hartzen duen tresna, bilakatzen duen eskagor nuragarri. Eguneko zirrara, zure alkara, ematen dio bultza.
da gizarteari. Azken librea la rosa morea, zein polita duzun begirada, zein naturaltasunez islada, aurrez aurre taupadaz taupada, prest zaude hasteko matxinada. Azken librea la rosa morea. Oiga, mire, vea, eco de tambores, con alegría, con sentimiento. Sentimiento, mamá, fusión tumbao, trae el sabor. Ajá, ajá, pólvora, para que lo goce. Kalera irten da, jantziz la rosa morea. La rosa morea, ze polita den emakumea. Haurtxorta emakumea, dirua eta xumea. La rosa morea, ze polita den emakumea. La rosa dauka adorez, amore colores. Jantzita du la rosa morea, ze polita den emakumea. Kontzertu mota bat eskatzeko erraten badizut, ez aldatu duzue pixka bat akustikorago, erran bezala ez, kontzertu adin guztietakoentzat, ez dakit. Orain eskatzeko erraten badizut edo badizuet, goizeko ordu bitako kontzertu horiek edo arratsaldeko 8etako kontzertu bat. Pues, ni esango nizuke, igual biak uztartuz, baino bi formatuak uztartuz, akustikoa eta elektrikoa, baino arratsaldean. Nahiago, ni nahiago. Orain izan dugu, 15. urte hurrena, ez, 2025 urtarrian ospatu ditugu 15 urte de ikastelun, eta izan ditugu pare bat kontzertu ere aurretik, eta izan dira arratsaldez, eta egin ditugu bi formatuak. Lehenengo hasi akustikoarekin, eta gero elektrikora. Eta niretzako hori da, ezakit, politena, ez, ezakit edo... Ez dakit akustikora pasatzerakoan taldekideren bat bidean utzi behar izan duzuen, edo ez, nahi dut erran ez, azkenean, ez da igual akaso berdina bertze soinu bat sortzerakoan, eta normalen akustikoan, igual ez dira behar horren bertze instrumento, ez dakit. Hor gertatzen dena da, elektrikoan bai ekartzen ditugula, gehien bat tromboia, saxojolea eta... Bueno, batzutan etorri izan da perkusio jolea, etorri izan da ere pianista. Orduan perfil horiek nola ez dauden gure egunerokoan taldean, ez? Pues bai elektrikoan saiatzen gara pues etortzea jotzera beraiekin, ez? Edo beraiek gurekin. Eta bai akustikoan pues ikusi dugu nola, bueno, pues nola da gehiago hemen gaude eta ez dakit, ez? Igual akaso ere taldekideak egiten alduzuen zerbait dela inor gehiago sartu gabe, ez? Bai. Orduan pues jotzen dugu pues hori tromboi eta saxori gabe eta bueno, pues berez taldean gauden egunerokotasunean gaudenok pues egiten alduzuen zerbait da. Bai, hori da.
Zergatik euskaraz egiteko autua? Boa. Gehien bat, osea, igual akaso, bueno, ez dakit, ikusleak jakiteko, Arellanon gaude, Bai. ez dakit, igual badakienak non dagoen, pentsatuko dugu, ostras, han ere euskaraz Pues eta euskarazko talde bat. ez da erreza, ze gehien bat, osea, ni errestasuna gehiago daukat gazteleraz, hitz egiteko ere, eta nik uste letrak egiterako orduan izango nukela errastasun gehiago gazteleraz egiteko. Begia da ez dudala letra askorik egin gazteleraz, Bolborarekin gehien bat dena euskaraz. Baino da pizka bat ere autua pues, gauden lurraldean egonda, zonaldean egonda, uste dut hartu behar dugula konpromesu minimo bat horren inguruan, eta euskararen egoera ikusita, uste dut euskarak behar dituela espazioak, eta musika da beste espazio bat. Izan daitezke kuadrilla bateko elkarrizketa bat, bilagunen arteko elkarrizketa bat, izan daiteke pues, klase bat jasotzen duzula, sake klase bat euskaraz, edo izan daiteke edozer gauza, ez? Antzerki ikuskizun bat euskaraz, eta musika da beste bat, eta musika, pues eske nik uste euskarari eman behar zaizkiola ere txoko hauek. Eta da pizka bat, pues, konpromesu hori hartuta, eta bueno, gu pues, euskalduna garen heinean ere, pues, ez daukagu agian errastasun hori, baina, bueno, zeozer badakigu, eta pues, hori saiatzen gara pues, euskara gutxienez bermatzen, nolabait gure musikan. Gazteleraz ere egin dugu zerbait. Inglesez. Orain ingelesez. Katalaneraz. Ere. Atera genuen kanta bat lehenengo dizkan guztiz katalanez. Eta ez dakigu inor katalanera. Eta nitz egin behar izan nuen nire familiarekin ditudala batzukan, eta hau ongi dago edo ez, eta bueno, bai. Ingelesa afrofunky, zatitxo bat, bueno, zatitxoak, ez? Eta orain Valeri bertsioa. Valeri bertsioa, egoi, kaixo, apa. Ezagutzen ez zaituzten entzat, ze musika mota egiten duzela errango zenukete. Venga. A ver, venga, ointzu. Nakon asketa. A ver, berriz. Ezagutzen ez zaituzten entzat, ze musika mota egiten duzela errango zenukete. Egia da, galdera egiten nabilen guztietan, denak berdina erraten diatela, ez dakigu. Gaur egun, estilo anitzak edo estilo baten barruan pila bat estilo daulakoz, eta nik uste, hitz egin dudan guztiekin, errandidate, aurrekoan errantziaten batzuk egiten zutela pop-punk. Ojo, cuidado. Orduan, ez dakit zuek estiloren batean sartzen. Bai, daukadu bat hor. Agromestizaje pungrigi. Eska. Olako zerbait. Ez, bueno, bai, a ber, gu beti egin deguna da, igual hasi genuen eskarekin eta rigirekin, eta bai, urka esan du lehen ez, hartu egin dugu beste motatako musika batzu, eta bueno, eta gero gure erara egin dugu. Bueno, egin genuen tango bat, ez dela tangoa, kumbia, zegeio egin dugu, funkia, bueno, gure estiloa, jo agrometal igual egiten dugu, Agrometal, ez eska, azten gabeti eskarekin, rigirekin, igual, baina, bueno, ja, oaingo... Kino asko, fusioa, ez? Mestizaje, fusio, eta ez dakit gaitze gehiago. Eta horrelako musiketan inspiratzen zaretela errango zenuketen kanta berriak sortzerako orduan? Bai, ez dakit, hoi beti dago zerbait, nik oain hasi naiz salsarekin, bueno, ez dakit, igual egiten du zerbait, ez dakit, igual urte bat eska egiten, eska entzuten, eta segurenik eska egongo zela hoi kantetan, segurenik, ez dakit, batzu. Inspirazioa beharrezkoa da, ez? Bai. Nik ez du abestiak idazten, Claro, edo, claro. baina
beharrezkoa da Pues azkenean. etortzen da entzuten dugun musikatik, ez? Egunero kotasunean entzuten dugun musikatik. Ez daki, Latinoamerika edo Estatu Batuetako ere musika asko entzuten dugu. Orduan, pues horrek eramaten dizu, ez? Leku batera, bestera, ez dakit. Bai. Ez dakit, nola duzuen taldea antolatua? Nork erabakitzen du zer, nahi dut erran? Norbait egiten ditu letrak, letra horiek bertze persona batengandik pasatzen da, A ber, eta ez dakit, Pizka bat bakoitzak badu bere rola, pizka bat hartuta, ez? Ez dakit nola esan, baino abesti batzuk egiten ditugu hemen. Hau da gure lokalen txaioa, bueno, ipini dugu pizka bat, ez dirudiela entxegu lokala, baina bueno, hemen entzaiatzen dugu, eta abesti batzuk sortzen dira hemen, beste batzuk pues etxean, ideia batzuk ateratzen ditut igual nik, gero kontrastatzen ditut askotan Mikel Viñualesekin, zebera etortzen da beti pues, trikia ekartzen ideiak, pues, egin behar dugu bossa nova bat, egin behar dugu, eta karo, gainera sartu behar diogu trikitisa, edo sartu behar diogu harmonika, edo sartu behar diogu, ez dakien, nola, instrumentu bat ez doala genero horrekin, ez? Sartu behar dugu, bueno, jo que se. Orduan, bueno, pues, bai, letrak ere, pues, erdibana egiten dugu Mikel Viñuales eta nire artean. Osea, lehen nik egiten nituen gehien bat, egoik ere egiten zituen maila batean, baino gero Mikel sartu zenean taldean, bai, berari ongi ematen zaio hori letrak idaztearena niri baino hobe, orduan berak hartu du hor afera hori, eta pues ez dakit, gero bakoitza jartzen dio bere xarma, ez? Ez dakit, pues, hemen entzaiatzen ditugu ja abestiak daudenean nahiko osatuta, baina, bueno, azkeneko kutsu hori, azkeneko pinzelada hori, pues, bakoitzak ematen dio, ez? Hasiera batean abestiak badirudite direla, ez dakit, bata bestearekin ez dutela zerikusirik, baina gero ekartzen ditugunean ona, ja, pues, ez dakit, pues, ahotsarekin, ez? Edo, bueno, pues, direla instrumentu berdinak, edo hori ematen dio enpake bat, ez? Pizka bat, ez dakit nola esan, baina ematen dio nola koherentzia puntu hori genero, osea, taldeari, osea, bestia ezberdinak izan da, pues, ja, daukate nola koherentzia hori. Hori izaten da, pixka bat, gero pues, taldean bakoitzak ere izaten du bere rola musikatik aparte ere, pues, Judit orain dago asko sare sozialekin, Karterea. punki ere, punki dabil pues, kontratazioarekin, pixka bat, ez, beti ibili da horren inguruan, egoi pintxoekin, eta garagardarekin, ez. Broma, egoi, ez dakit, nahi zu zerbait esan, no? Garagardarekin bai. Bai, ez, hori bai. Igual pintxoekin ez baina. Pintxoekin, bueno, igual txiriburgerrak, ja, eharrak.
Ez dakit, orain dela 15 urte sortu zela taldea eta gaur egun lehenengo kanta hoietatik orain azkenekoa egin duzuena hartuta, ez dakit, aldaketarik ikusi duzuen zuen estiloan, estiloan bai, ze, bueno, 1000 estilotan ezabiltzate, baina ez dakit heldutasun punto bat ikusi duzuen, edo ez dakit aurrekoan bertze talde bateri erraten, galdezka erraten ziaten, hasierako kantak harmonikoki dire super zaiak eta gaur egun, eta hor konturatu gara, que no íbamos ginela inora joaten horrela sortzen kantak, eta gaur egun, pues igual, heldutasun hori hartu dutela, eta igual bertze bide bat hartu dutela, edo ez dakit zuen kasuan abaritu duzuen. Pasa zaigula alderantziz. Baina ez hainbeste, osea, a ver, nik uste en revés, osea, mi esker. Enrebesatuena izan daitekela bigarren diska, Ez dakit, nik uste. Bueno, dudetan nago. Diskrepo, Baina bai da, azkeneko diska lasaitu dela pizkatxo bat. Orduan, hor bai haize gehiago dauka, nik uste, azkeneko diskak. Aunque lehenengo kanta da kainera. Harmoniaz nik uste, hirugarrena dala gehiena, ez? Bai, zuk uste, ez dakite, Bueno, ez dakit, baina bai ikusten dugula pizka bat iritsi garela puntu batera non badakigun norantzajo, ez? Edo zer egin nahi dugun zehazki, edo eta lehen gustoko genuen asko eska musika, ez? Pues hori, lehen esan ditudan taldeak eta flipatzen ziguten, baina orain, bueno, ez dakit da pixka bat probar, ez? Ere, ni enteratu nintzenean Roxan, Polisen Roxan abestia dela tango bat, ere esan nuen, ostia, pues ya está, gu egin edo zer gauza, osea, ez? No sé, osea, no por jartzea gatik Polis, no, osea, sino porque, jode, Polisek egiten du horrela talde pila bat egiten dutenak mezkla, ez? Eta da como, pues gu nahi duguna uztartu, ez? Pizka bat. 15 urtetak gero jakitea ze bide hartu nahi duzuen ezagaizki. Bueno, a ver, bidea ez dut uste. Bihar ez dakigu zer egingo dugun taldearekin, Momentuz ez daukagu kontzerturik a la vista, ez? Así que... Eta gai konkretu batik kantatzen diozuela errango zenuketen? Ez. Ja, ez dakit, dituztelako taldeak, kea, drogak, alkohola, eta ez dakit zuen kasuan... Burura etorri zaigu, bueno, niri etorri zaita askotan egitarena nola esaten da, un disko... orain ez zait etortzen hitza. Gai batekin. Como Rosalía al mal querer, ¿no? Osea, un temático, ez? Bai. Osea, horrelako, baino hori da, ez dakit, behar du nola pizkat perspektiba asko, ez? Demorarekin. Eta hori gu sukaldatzen dugula fuego lento, Baino... 15 urte eta 3 ze, osea... Baino, bueno, pues hori, ez diogu kantatzen tematika. Osea, bai kantatzen diogula, pues gu gizartean ikusten ditugun arazo askori, edo maitasunari, edo... Baino ez zerbait konkretuari, ez. Zuek ere musika psikologra joatea bezala erabiltzen duzue? Edo musika, edo kantak sortzea psikologra joatea bezalakoa dela errango zenukete? Ni esango dudan bakarra da, ni noizbehinka etortzen zait behar hori de, ostia, seri behar naiz, behar dut zerbait berria egin bolborarekin. Osea, baina, hermano, etortzea zuekin nentzako ere psikologa bezala. Bueno, bai. Nentzat, bai, osea, hori oso importantea da nentzat. Men ateatzen dezudana, ez? Ateatzen dezuna da, osea, eta ni barrazkoa da, nentzat, bai. Eta gara lagun kuadrilla bat, osea que... Bai. Los más guapos de todos. Del barrio. Bai. Azkenean, osea, kantak, mezuak daukate, baina ere oso garrantzitsua da niretzat, aste artean momentutxu hau izatea, elkarrekin egotea, deskonektatzea, eta bai, azkenean ez gara bakarrik talde bat, baino lagunak. Orduan, bai,
tipo psikologa da. Entsegu bat, bai, terapia da. Ja, bai, terapia grupal. Terapia Bai, esan daiteke. Volver a terapia. Ja. Formatu hori igual valoro, uste. con el nuevo CD, Se le puede, ¿no? Dar Se una le puede vuelta. dar una vuelta, bai. Igual orduzu ezedearen izena. Ojo. Hombre, sillon hauek oso de psikologa Bai, dira, bai. terapia. Falta el argentino, Psikologa zara orain. Psikologo. Ja, badaukagu. Hemen doa galdera zaienetako bat. Bueno, Zuretzat. Ez, Egoi. bakoitzak bat errango didazue. hori. Venga. Zuen errepertoriotik kanta bakarra aukeratu beharra duzue. A ver, ni argi daukat, baina da zeren... Osea, hasi naiteke ni, edo ez, igual nahi duzu ezuek hasi. Ni pentsatuko dut. A ber, ni esan behar dut elkar, ze da... Osea, eraman ninduen letra egitean, nola pentsatu nuen asko, hitz egiten du nire aitonari buruz, aunque inoiz ez dut esaten, eta niretzako da kanta bat nahi duela gogoratu eta presentzian jarri edo balorean jarri, pues, gurekin ez dauden pertsona horiek, ez? Behin erreferente izan zirela eta ni nire aitonarekin pasatzen dituen momentu bia bat. Orduan, hemen, de hecho, hemen gauden txaiatzen gehien bat beragatik, ze berari eskatu nion leku hau, eta, behar nion kanta bat idatzi, eta urteak kostatu zitzaidan nola pausu hori ematea, eta behin eginda dagoela, eta ikusita, jode, pues ez daki, ze polita, niri gustatzen zaipia bat, ez bakarrik esaten duena, ze badakit, nondik doan, ez, eta nori doan zuzenduta, ni hartzen dut horrela, baino, karo, gero beste pertsona batek hartu dezake nola, irekia da, ez, abestiaren letra, eta horregatik esaten dugu bai, pues, pertsona guztioi eskenia dagoela. Niretzako izango zen abesti hori. Oso polita da. Bai. Bai. Ba, ni ez nago ziur. Orain, bertsio bat egiten ari gara, eta asko gustatzen zait. Baina, bueno, bolborako abesti bat aukeratu behar badut, ba, agian afrofunky. Bai, errekuperatu dut afrofunky, eta mix horrek asko gustatu zait. Ni beti, bueno, ni darama taldean bi urte eta erdi, eta Lizarraldeen dire talde gustokoena zen, betidanik. Eta kanta hori oso desberdina zen. Funky, euskaraz, izan zen tipo. Eta berreskuratu genuen, justo urte hurrena ospatzeko, eta oso berezia da, desberdina. Eta, claro, niretzat aukera izan dut, ahotsa beltza, no? Ateratzea, eta haiek, eman didate bere letra, bere kanta, no? Bere hitzak, zure parte. Entzun nahi baduzue Judith Moreno, Ojo. Bueno, orain ez nago. Orduan, bai, esango nuke afrofunky. Eta oso harro sentitzen naiz, abesti hau parte izaten. Bai. Eta zu? Nik esan behar nula zan, no quiero que caiga el sol, baina nik uste dala elkar bezalako ideia hoi, ez? Sentimendu hoi hauek jendeaz daudenak ja gurekin. Baina, igual jartzen du beste bat, ez. Oi. Ez dakit, gaur igual sentimenduta oso nagola, sentikorra nagola, eta nik hoi. Igual hoi. Bai. Entxaiatzen duzuen tokian gaude? Ez dakit entxaioekin konstanteak zareten, izan zareten edo zareten. Imaginatzut ere hori doala, boladaka doala. Ez dakit orain uda datorrela, normalean kontzertu gehiago ematen direla edo, ez dakit orain entxaiatzen zabiltzaten gehiago, edo denbora hartu duzuen kontzertu batzuetatik zatozenek. Korte.
Entsaio tokian gaudela errango dugu, ez dakit konstanteak zareten entsaioekin edo boladaka doan edo ez dakit. Bai, bai, bolaka doa, ez da batzutan, bai, bolakoa. Oain adibidez, zenbat garela, bi hilabete, oain dela ez gara ikusi, osak, hasiko geha oain, kontzertu kontzertua daukagu maiatzan, uste dudala, eta orduan egin behar dugu entsaioak. Blaukin, bosekin, igual nahiko, baina igual gehiago behar dugu. Eta beti odola da. Baina azten gerenean entsaioak egiten, bai gelala oso igual, azte azken guztitan, zazpitan, ona, puntualidad, oso puntualitatea geha, urko. Zubai. Eta bueno, eta hau guztik. Bueno, igual hauek esplikatuko dizu. Ez berdina. Egon direla gora bera asko, baina ni bai nahi nuen puntualizatu gauza bat, eta da, bolbora, osea, dela talde bat entzaiatzen duela nahikotxo. Osea, nik uste, ni daukat beste talde bat, eta ez dugu entzaiatzen apenatz. Orduan nik uste, bai, behar duela, bueno, edozein taldek behar du entsaioa, ez? Hori, pues hori, ez dakit, kalera ateratzeko, behar da entzaiatu, pizka bat, kantak. Orduan nik uste goraberak egon diren arren, osea, bolboran, osea, nahiko entzaiatzen dela, nik uste. Nik uste dut aurrekoan errandizutela, baina taldearen bere izitasun bat eskatzen badizuet, erratea, zerk egiten du berezi bolbora bertze talde batzuetatik? Edo zer da zuentzat bereiz egiten duena? Begira, lehen hitz egin dugu eta uste dut igual izan daitekela autogestioa, Osea, eske ez da, dena egiten dugu guk. Osea, ze hemen gaude azpian dago musika estudio bat, lursoinu sistemarena, eta hemen grabatu ditugu azkeneko 2 diskak, nik egin ditut mezklak, osea ez dakit bakoitzak, nola daukan rol bat, ez? Pues azkenean egiten dugu dena, osea, kanten sorreratik, osea, komposiziotik, entzaiotara, grabaketara, zuzenekotara, kamisetak egin, ez dakit. Pizka bat izan daiteke hori, ez? Orain nik uste talde asko daudela horrela, ere ez dakit berezitasun asko izan daitekeen edo ez. Baino egiten dugu hasieratik amaierar arte bide guztia bakarrik, hori ez dakit uste dut ez dela ona, ez da bat ere ona, Ez da bat ere ona, baino da gure modua, ez dakit. Orduan, ez dakit beste berezitasunen bat. Eske ez dakit, Nik uste dut, agian euskara nahaztuta hainbeste musikako mota desberdinekin. No? Ez daude hainbeste funky euskaraz edo saltza euskaraz, bossa nova euskaraz, hori oso berezia da ere. Eta jendeari gustatzen zaio originala dela, desberdina dela. Osa, ez daude hainbeste gure ondoan, ez daude hainbeste taldeak gauza similarrak egiten. Izan daiteke. Begiratu dut leiotik, gaur ez dut inor ikusi. Ez guraso eta ez lagunik, inork ez daki ezer jadanik. Egunkar eta telebistan, bai ikusi ditudan nahi. Pena eta negar batean, hipokrita utxuk diren Zunago, zuen txorakeriak entzuteko kez. Zuen kolektibo autoritarioen alde. Azaroak hamarrean, ospatzeko zer zaukat. Ez gaitzat nireak ere, kontuan hartzen diren arte. Zure negar publikoak, etxe hau baitzen dizute. Nerean berri zauten ere, zapalduak. Zunago, zuen txorakeriak entzuteko kez. Zuen kolektibo autoritarioen alde. Zunago, zuen txorakeriak entzuteko kez. Zuen kolektibo autoritarioen alde. Eta orain, zuen laguntza behar dugu. Necesitamos vuestra ayuda.
Vamos a hacer un pasillo desde el escenario hasta el técnico de sonido. Que sea bien grande, a ritmo de gavilán. Dantzatzeko gogoekin bai edo ez? Ez da entzuten! Dantzatzeko gogoekin bai edo ez? Bat, bi, hiru, lau! Ez dakit 15 urte hauetan erronka edo oztoporik izan duzuen taldean, gehien bat hau galdetzen dudanean, galdetzen dut ea momenturen batean erran duzuen hasta aquí, taldeak ezin du jarraitu gauza bat delakoz edo beste bat delakoz, ez dakit momentu hori izan duzuen. Ez que egon dira inflexio puntu nahikotxo, ez? Baina, bueno, azkenan aurrera jarraitu dugu beti, orduan, bai dela azkeneko diska, pues, justo izan da berezia, hasi ginenok diska honekin jarraitzen dugu guztiok, hori ez da aurreko disketan gertatu, ez? Eta, pues, tamalez izan ditugu bajak hor, baina, bueno, 2018tik 2020era adibidez egon ginen 2 urte geldirik, ez da WhatsAppean ez zegoen elkarrizketarik, osea... 2 urte egon ginen hola. 2 urte, bai, amaitu zenean munduari biraren diskaren bira, osea, gira. 18tik, azkeneko kontzertua izan zen, Lizarran Flitterren omenaldiko diskaren kontzertu hori, Polikiroldegian, hortik, ja, elkartzen hasi ginen pizka bat hemen destrangiz pandemia garaian, zeni etortzen nintzen ona lanera, eta hasi ginen pues, punkirekin elkartzen, ideia batzuk genituen, abesti berriak, ez dakiz zer, eta hor ja hasi zen pizka bat azkeneko diskaren ideia. Pandemia eta gero, ez pandemian, Bueno. Eso ez da esagertatzen du. Ez da. A ber, etortzen ginen lanera. Niri gelditu... Osea, hoi izan zen, hogeian, eta hasi genuen, nola zen, a ber? Bueno, hasi. Ni etortzen zen lanera, eta, de hecho, polizia gelditzen ninduen. Osea, nahikotxo aldiz gelditu zidaten hor Lizarran.
Baina, bueno, etortzen ginen lanera eta jazta. Eta gero aprobetsatzen genuen, pues, pizkatxo bat, ratutxo bat. Denak egin genuen bezala nik uste. Claro. Eta honetan, orain, erronketatik asmo berrietara pasako gara. Ez dakit ze asmo berri ditun taldeak? Edo badituen. Ez dakigu. Zer egin behar dugu? Igual CD berri bat egin behar dugu, nik uste bai ez. A ver, Segurenik bai beste CD mateo. Ideiak seguro ateatzen dela. daukagun dinamikarekin urrengo A ber. herri beharko zen 2028an. Hoi da, orduan, Denbora daukagu. gabiltza 2025an, ez? Si no me equivoco. Orduan, bale, 28an ondo, hasiko gara beste, grabatzen, Grabaketan. Dena ongi baldin badoa, Bai, pues diska berri bat. barkatu. Ez, a ber, pues dena ongi badoa diska berri bat, baina, bueno, sobre todo orain, nahi duguna eginda, pues jo, pizkatxo bat ere, ja daukagula hemen Judit, sartu berria taldea, bueno, 2 urte eta piko, baina, pues jo berarekin, eta, bueno, pues kanta berriak sortu berarekin, eta hori. Galdetuko dizu zuri, nola izan da taldean, orain dela gutxi sartzea, familia bat zen zerbaitean? Niretzat oso polita izan da, oso berezia. Azkenean ni ja ezagutu nuen, 4 taldeko pertsonak. Egoi, ni jo nuen beste talde batean, eta egoirekin, egoi kolaborazio bat egin zuen, eta baita ere, Mikel, ez dagoela hemen, Mikelekin ere kolaborazio bat egin genuen. Eta Urko eta Gabilanekin, Perku, jo genuen batukadan. Claro. Duela urte pila. Duela 10 urte gehiago ez, Bai. Orduan, neukan errelazioa, baina esain beste. Eta niretzat hemen sartzea. Eta parte garrantzitsua izatea, eske oso polita izan da. Bai, beti esaten dut, eta lehenengo aldiz izan zen, hala, Judit, esker, baina bai. Guretzat baita ere. Bai, oso berezia. Aurreko galderan, orain dela galderan kanta bat aukeratzea eskatu dizuet, ontakoan kontzertu bat aukeratzea eskatuko dizuet. Ostras. Karo. A ber, baino badakigu zer kontzertua daukagun buruan, ze izan zen oso espeziala, baino bueno. Hoi bat. Esango dut nik hori? Claro, oski. Bueno, a ber, 2016an aurkeztu ginen Lizarrako udalak antolatu zuen jaialdi bat topatzeko, izan zen como un concurso edo ez daki nola esaten den, lehiaketa bat hori. Talden lehiaketa bat, jotzeko Lizarran, ez? Eta printzipioz entzunda zen, igual izan zitekela Manu Txau, ez daki zer, eta esan genuen, hamar gara horra de cabeza. Osea, oraindik ez genuen diska aterata, atera genuen 2016ko maiatzean, okerrez banago, guztu maiatzean. Eta jaialdia hasi zen egiten, martxo aldera edo... Orduan gu geunden diskarekin horra tope, azkeneko mezklak egiten, bidaltzen kopiak egitera, tal, aurkeztu ginen horra, entsaioak ere egin behar izan genituen, eta, irabazi genuen jaialdi hori, aukera izan genuen Manu Txaurekin jotzeko Lizarrako jaietan, eta, izan da, ez dakit beste gradu bat, ez? Izan da, nola esperientzia bat, ateratzea sekulako eszenatoki batera, sekulako jendetza batekin, sekulako infrastruktura batekin, ez dakit, izan zen nola, momentu oso magiko bat. Baina, ere, ez da bakarra. Egun horretan ni publikoan nengoen, eta izugarrizkoa izan zen. Niri gustatu, ez zitzaion gehiago zuen kontzertua, Manu Txauerena. Bai. Que pekau. Txapla. Eske oso fan nintzen. Joe. Egoi, zuk esango duzu beste bat, oke? Esan behar nun txosnetako kontzertuak, ez igual kontzertu bat, ez? Importantea dela txosneko kontzertuak. Baina nezakit, igual bai, ez? Txosnetako kontzertu hori
ere zerbait dute, ez? Gazteak egiten dutelako, autogestionatua egiten direlako, eta guk ja hemen Lizarrako txosnetan egin dugu hiru kontzertu uste dut dela. Hiru? Jodugu txosnetan... Hiru kontzertu, eta hoi dira, ez, reivindikatzea hoi espazio hori de txosneko Lizarra. Hiru jaia handietan. Jaia handietan eta txikietan beste bat. Eta, eske, ezagit, eta zuretzat? Zuretzat, Judit? Bueno, hombre, niretzat nire lehenengo kontzertua. Gainera papelon, Claro, kriston papelon izan zen, egoin ez zelako, claro. Orduan, Lantzegon izan zen, Errioxa Araban Errioxan, nire lagun bateren herria, eta oso garrantzitsua zen hori niretzat lehenengoa izateagatik. Baina, bueno, gero, adibidez, urte hurrenean, hombre, hori izan da, bai. Asko lana egin genuen, kriston lana egin genuen, asko entzegu pila egin genituen, eta oso berezia izan da ere, Bai. Ni uste horiek, ez? Saia bukatzeko, eskatzen edo galdezka nabile, ea mezuren bat bialiko zenieken, 5-6 urteko gazte batzuei talde bat sortu nahi dutenak. Ez dakit mezu bat bialtzerik izango zenuketen animatzeko edo nondik hasi. Nondik hasi... Erregeto, ja, homez. Bueno, zergatik ez. A ber, egin dezatela nahi dutena, no? Eta jo dezatela nahi duten instrumentua, eta gustora dauden jendearekin, hori nik uste hasteko garrantzitsua dela. Edozein estilo, edozein, ez dakit nola esan, edozein pretensiorik gabe, elkartu, gozatu, eta gero denborak eramaten ditu, ez? Pertsona bakoitzaleku batera, eta talde bakoitzaleku batera, eta, bueno, simplemente hori ongi pasa, eta aurrera. Nik ere esango genuke nesketzei animatzeko. Osa, azkenean, neska gutxi gaude eszenatokietan, eta iaia guztiak abeslariak gara, baina badaude ere, gitarrekin, bateria, edo zein, orduan animatu, eta baita ere, hizkuntza ez izatea barrera bat. Nik adibidez, euskaraz ikasten ari naiz, baina lancea la piscina, eta besten dute euskaraz, eta ingelesez, katan, gaztelaniaz, edo zein hizkuntzetan, baina, bai, a por ello, egin dezakegu nahi duguna, aprobetxatu. Esan nahi duzu? Ez oso. Ez dakit zerbait eta hitz egitea geratu zaigun, edo más o menos bildu dugun saioa eta zerbait gehiago erran nahi duzuen? Mila esker Saloa telebistari, ez? Gonbidatxagatik, txoko honetara, telesai honetara, ez daki gogoratzea bolbora taldeaz, eta kontuan hartzea, beti oso eskertuak, etorri zaretea ere janoraino, hori hor dago ere, esfortzu hori, eta ez dakit, zer gehiago esan nahi dugu, Mila esker. Eskerrik asko zueri, eta ea bolborak bertzea 15 urte hor jarraitzen duen holtzaren gainean. Venga, hori da, a ber. Bueno, abesti honetarako Mikel Viñualesen presentzia behar dugu. Chalo, pero va. Che, qué lindo, es como si está en la Argentina. ¿Ves? Loco. Desde un mago
Chaltén, pasando Córdoba, llegando hasta Santa Fe. Historiaren andala, idatziak izan ohi dira, matuen begitan, somatzen dela biztira. Hogeita hamatzeiko gertakizun ilunen harira, iritsi zen aita, Buenos Aires irira. Dani garotzen zituen gauak Atlantikoari begira, esperantzaz bai bueltatzeko herrira. Che, y esto es lo que me canta mi viejo. Desde Humahuaca hasta Luisito Chaltén, pasando Córdoba, llegando hasta Santa Fe. Desde Humahuaca hasta Luisito Chaltén, pasando Córdoba, y en las Malvinas también. Denbora karetuta, horretza pentsaren mina, kilometroak marraztuz, ezagutzen Argentina. Amodio baten fruituz, kulturatutako haurrak, berpiztu zioten bizikrina. Kitzatz, Izatzen ja ulertzea, errefusiatunen mina, bortzapenei bueltaka, ez dutu zagina, ta ere buruari, egiten bihotzina, gure gaintzun helarrira, bueltatu ezina. Para todos aquellos que emprendieron un viaje forzado. Desde Humahuaca hasta Luisito Chaltén, pasando Córdoba, llegando hasta Santa Fe. Desde Humahuaca hasta Luisito Chaltén, pasando Córdoba, llegando hasta Santa Fe. Desde Humahuaca hasta Luisito Chaltén, pasando Córdoba, llegando hasta Santa Fe. Desde Humahuaca hasta Luisito Chaltén, casi por Córdoba y en las Malvinas también. Villa Esker Peña, la piel de gallina. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.